guztioi Koruñatik, hemen txegara Koruñako banderaren bigarren jardunaldia zuei eskaintzeko, emakumeekin hasiko gara, Euskoten Ligarekin, eta hor bi hautagai nabarmen ditugu atzokoaren ostean, errenta ederra, 4 segundu terdi pasatxo, Orioren alde Donostiarraren aurretik, baina puntua jokoan daude, ligari begira, utxetik hasten dira, banderari begira, hor da Oriotarren errenta ederra. Eta gizonezkoen lehiari dagokionez, mamitsua benetan atzoko lehen jardunaldia, gaur ikusiko dugu, Hondarribiak errentatxo hori mantentzen duen, Hondarribi eta Santurtziren artean tarte txikian, burruka ikusgarri izango dugu, eta gero 16 segundora izan genituen orezko txandako beste bi protagonistak, Urdaibai eta egungo txapelduna den Orio. Mamitsua goitik, mamitsua behetik, behekaldean lekitxarrak izan ziren atzo, aparen artean hobekien moldatu zirenak, baina dena zabalik ikusi egin beharko dugu, bigarren jardunaldi honek zer dakarkigun Riazor Orzaneko estropada eremu honetan. Ea zer dioen Ibon Gaztañazpi gure adituak. Egunon, Ibon, lehenik eta behingoz, Marianen egoera, ezberdina gaurko honetan, eta banderari begira baditugu datu politak, puntuak alderantziz ligari begira, utxetik hasi eta 12 dira jokoan gizonetan, 4 emakumetan, erronka ezberdinak, ez da? Hori da, batetik banderen lehiei dagokionez, Eusko Label Ligan bezalaxe Euskotren Ligan, bina hautagai, iruditzen zaite Orioko neskek atzo, irmotasuna eta sendotasuna erakutsi zutela, aurrera pausuna nabarmen eman zuten, baina 4 segundu terdi pasatxo dira, non eta hemengo estropada eremu berezi honetan, eta Eusko Label Ligan segundo eta 80 Hondarribia eta Santurtzi, besteak, alegia Urdaibai eta Orio batez ere 16 segundora, iruditzen zait, eta errespeto osoarekin izan da, bi ligetan, bien arteko kontua izango dela, eta gizonezkoetan atzo biek erakustaldia eman zuten, Santurtzik eta Hondarribiak, eta ni amorratzen nago ikusteko. Eta egoerari dagokionez, esan dezagun, atzo ura estropada jokatu zenerako bera eman da zetorrela, dagoeneko ura gora hasia da, koefiziente altuak dira, iruditzen zait, korronteak atzo baino indar gutxiago izango duela, ura gorantz datorrelako, ea iziarekin zer gertatzen den, arratzalderako, ekarrialdia iragarrita dago, pixka eta aurreratuko balitz, iruditzen zait, gaur ere, leku honek lapikotik izango duela zerbait, Mikel. Ederki, leku aipatuta, nolabait kirolarientzat prestatutako tokia, oso egoki antolatuta dugu, atzo bezalaxe, lasai ditugu kirolariak, zaleak itxas pasealeku honetatik kanpo ditugu, eta horrek errazten du asko kirolarien jarduna eta lasaitasuna eta osasun neurriak hartzeko bide egokia ere ematen du. Eta kirolariekin dugu Sara Gandara lankidea. Egunon Sara eta aurrera. Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, bigarren jardunaldia Koruñan segitzen dugu jakina, eta hasteko atzoko garaiaren hitzak. Protagonista berezia Xanti Zabaleta, Oriotarren prestatzailea injustu ere. Xanti, egunon. Bai, egunon. Beno, hau hasindala, iaz bukatu zan bezala, ez da? Orioren garaipenarekin. Bai, emaitzala izan da, baina, eskakintasun handian bizi izan azken egun hauetan, eta, pixat lehenengo paso eman dugu. Beno, eta ez dakit aurkariei buruz hausnarketa egin dezakegun, ez da? Hor Donostiarra bizi badabiela agerian utzi zan atzo, Bai, egia da, Donostiarra atzo estropa itzela intzuela, baina beste gerai pentsatet estropa honak izango dituela, ze egun batean bakarrik ondorio gatatzea zozaia izaten da, ez da? Atzo lanak ondo bateaz iztaizkigun, eta, hortan gabiltza gure lanean, eta bestea bere lanak izango ditu bere gauzak lortzeko. Eta hori, behar bezalako aurre denboraldia egiterik ez tozuela izan. Ez zeuek, ez gainontzeko aurkariek, ez da? Bai, alaxe da, ez da, egon gara 2 hilabetetarri 3 hilabete konfinamendun sartuta, etxetan entrenatzen, eta bai esan beharra dakat, eman duen da egin duen esfuertzua, udaran hemen ahal izateko konpetitzen eskakitasun hortan egongo zan entzan, eta eman duen konpromiso hori, aipatzekoa da oso, eta horren esker hemen gabiltza, ez da? Gaurko helburua, bigarren jardunaldi honetan, banderarekin itzultzea, ez da? Hombre, hori ilusio handi ingo guke, baina helburua da estropa on bat egitea eta gero emaitza jarriko gaitu gure lekuan. Gure partetik bastante ondo juntzan, ikusi ginean pixkat ritmoz kanpora ginela, baina konjuntoan eta arraunean ondo moldatu ginean, itxasoan ere, ditugu detaile batzuk pulitzeko, baina generalean kontentu, ez? Badakigu momentu honetan nun gauden, eta hemendik saiatuko gara hemendikan gora egiten.
Bigarren postutik gora egitea, hori horekin buruz buruko interesgarriak ikusiko ditugula esan nahi du horrek? Bueno, gu bentsat saiatuko gera horretan, hori horren atzetik, hori horren aurretik, lo que sea, saiatuko gera gure onena ematen, eta esate izut, gu bagenekin ondo entrenatzen ari ginela, eta, bueno, 4 segundutara gelditzea, eta estropadan zehar ere 2 segundu eta segundu batera ere junginan, orduan, horrek pixkat ere bai animoak ematen dizkigu, eta bueno, bentsat valorazioa ona izan da. Atzo baino beto. Egiz esan, atzo ja beti dagozu kezka, non zago zen, ribalakin, beti, etxeko lanak ondo egin eskero be GPS-a dino trainero askar dabiela, baina ez dakizu arrokoariak non dauzen, eta atzo behintzet lasai ez, bai jakinda, gube hor gauzela, pomadan, eta gaur beste egun bat dagoela, haizea gonantxe etorko da, eta ia, kaletan espadagoen alde giriek, eta honenak ibazten dauen. Atzo ez bezala, gaur ohorezko txandan oilarrak egongo zarete. Horrek ere bastakit motibatuko du, ez? Nola bait? Bai, asko, ikusi dugu atzo 3 txanda, lehenekoak bigarrenari diferentzia asko atara txola, eta gaur alderantziz dana jungo gara pakete batien, nik uste dut 10 minutuan badanak laura jungo gara hor parean, eta 3. luzian asko dala pizkanaka lehenekoa juten, eta ia santurtzi badan hori iten dauena. Bandera bai? Nik uste dut 3. txanda irabazten dauenak bandera irabaziko dauela. Nik uste dut banderaren burrukan bai gu eta bai Hondarrabi izango garala. Ja 3. denpora askotxo ikaldu da guatxo. Eta gaur bai guk ero bai Hondarrabik lehen heltzen dana, banderak berantzako izango da, eta ia guretzako badan. Perfecto. Protagonista batzuk behintzat hor ditugu, eta bien bitartean Ibon Gaztañazpi, egin dezagun estropada laizter hasiko denez, nolabait gaurko egunak izandako garapenari begira komentariotxo bat. Gaur hondartza girorik ez dago hemen, eta Lanbro giroa izan dugu, eta nolabait esan daiteke orain argitze aldera bezala, poliki hortan ari dela, baina zesango genuke, udaberri giroa edo ez uztaileko giro jator eta epel hori ez behintzat. Halako konturik ez, eta bestela ingurura begiratu, dano nola gaudel Mikel, euritakoarekin edo jertzearekin, urak izan dezagun 11 eta 11 jota, buelta eman duela, itxasbera orduan izan da, eta orduan urak buelta ematearekin batera, argitu ere egin du, eta itxasoa iruditzen zait, behar bada, atzo baino ondoko itxaso gutxixiago daukagula, haizetxoa ere gehiegi ez dabil, baina han, zakarretik baino mugitutik izango du gaur ere, estropaderen muak batez ere, beti bezala, kanpo kaldean. Eta poliki, beroketa lanak errematatzen ari dira, noski, emakumeak iadanik epailen agindutara prest ditugu, eta gero arituko diren gizonak ere, hementxe, batzuk lanak eginda, eta horrezko txandan arituko direnak, orantxe, uretaratzen, Ibon Gaztañazpi, poliki. Uretaratzen eta estropada eremu honek, asko hitz egin dugu estropada eremu honen inguruan, beste berezitasun bat badu. Hondartzatik, uretaratzen direla, ontziratzen direla, estropalariak, eta hemen, irtera, gunera, etorri bitartean, arroka oso arriskutsuak badirela, ez dago arriskurik zuzen joan ezkero, baina ingurua ere ezagutzea komeni da, zuzen atera, oren izate baterako, Cabo da Cruz ari den bezalaxe. Eta aizea esan dut, gehiegi ez ez, baina aizea ibili badabil eta han kanpoan tirako du eta dezente tirako du. Zuzen samar esango nuke, atzoko norabide berean. Momentu honetan 15-16 kilometro markatzen ditu anemometroak eta gehien bat iparretik. Atzo baino gehiago, atzo 12tik bera ibili ginen. Pixka bat goitik eta prebizioa ere apaltxeagoa zen eta haize ufadak 15 bueltan, orain berriro anemometroa jeitsi da, emandako datu hori pixka bat, eta ikus dezagun.
Momentuz behintzat hori da, emakumeen beroketa lanak amaituta kokatu dira pronto, eta esan dezagun atzo Oriok lortutako errenta, Donostiarraren aurretik, 4 segundu terdi pasatxo, 4:62 hor dagoela, errenta ona dela, baina beti itsaso zabaleko estropada hauetan, naiz eta bi luze izango dituzten, emakumeen lana Euskotren Ligan hori delako, errenta bai, baina ez erabaki horra, ez konfiantza horrekin aritzeko modukoa. Traineru terdiko aldea eta bestea azpimarragarria iruditzen zait, gaina ondoko kaleetatik joango direla gaur, Orio eta Donostiarra, alegia Oriotarrak 3. Donostiarrak 4. Bueno, hori iruditzen zait ona izan daitekela, batez ere abantailearen jabea denarentzat. Gogoratu, kale zozketak emandakoa emakumeen lehiari dagokionez, lehen kaletik Hondarribia, 2. Donostiarra Lagunak, 3. Orio, 4. Donostiarra eta atzo bezala COVID-19ak eramandako guztien aldeko minutuko isilunea jarraia. Txalo sortare bai, esan daiteke, zaleak ez daudela beste urte batzutan bezala, Euskal Herritikan ere ez da etorri, beste urte batzutan etorritako jende kopurua, baina behintzat hemen Arkaitz inguruan, itxaspasealekoren bueltan eta badira zaleak, gaur faltan ditugunak hondartza zaleak dira, Ibon? Hori da, kolore pixkat bada hemen, hor ostiralean eta larun batean, batez ere, Koruñako parte zahar inguruan antzematen zen, jendeak ezin izan duela etorri, aurreko urteetan benetan hemen festa handia izan baita, Euskal Herritik eta hainbat arraunzale etorri izan dira, eta ara, horien falta sumatzen zen egunabetan Koruñan. Orain, etorri direnako biziz, eta kerrina biziz, estropadak ikusteko. Behin oroina etorrita, noski, arraunketa goze galantarekin. Bueno, aipatu dugu, Orio eta Donostiarraren abestetik Hondarribia atzo 3. izan zen, 18 segunduko atzerapenarekin Euskotren Ligako lehen estropadan. Donostiarra Lagunak espero zitekeen mailatik bera, 23 segunduko atzerapenarekin, Ibon. Nahiko segundu galera aipagarria. Bai jauna, eta gaur batekin eta bestearekin itziarre guren, zerarekin zuzendaritzako kidearekin izketan ere egon gara, eta arraunketarik etzutuela hartu inongo momentuan, hasieratik erteratik atzera geratu, urduritu, eta ara. Presaka arraunean, eta gaur beste maila bat eta beste itxura bat emateko itxaropen horrexekin atera dira Donostia Arraun Lagunakeko neskak. Epaileek deia luzatu diete, emakumeei dei egin, eta badatoz poliki baliza ingurura kirolariak. Lehen kaletik Hondarribia gogoratu, 2. Donostia Arraun Lagunak, 3. Orio, gaurko egunari begira favoritoa, 4. Donostiarra, 4 segundu terdi pasatxoko galerarekin, baina ilusioarekin, eta hortzak erakusteko gogoarekin dudarik gabe, ea zer gertatzen den lehian. Hor ditugu bien bitartean epaileak, kirolariak pronto, epaileak ere bai, agintarien ontziare hor ikusten dugu, gaur bandera banaketa eta guztiz, eta emakumeentzat 3. edizioa dugu, Koruñakoa, gizonezkoentzat bat gehiago, 4. eta emakumeen palmaresean lehen garailea, hemen San Juan izan zen, 2018an, 2019an Orio, eta aurten, laizzer jakingo dugu, urdu lorde maru, Ibon. Beste detalle bat ere bai, etorri garenean, goizean bederatziak inguruan, palka txikiarekin eta palka handiekin ere ikusi ditugu, traineruak, eta orain, Euskotren Ligako 4 traineruak, pestainarekin, palkarik ez beraz. Une honetan iruditzen zait, haizea gehiago dagoela itxasua baino. Zea zuzen xamar, 13-14 kilometro orduko abiadura hori da, animometroak eskaintzen digun datoa, eta epaileen agindutara kokatzen ari dira kirolariak. Begira orain Mikel hemen bagaldia kabo berotzen ikusten dugu, zulo pixkat markatzen du latuak. Baina gehiago 0 kale aldera,
eta emakumeentzat ere bai, baina apalagoa. Ontziak hortxe dira. Olatu bolada edo ekarrialdi hori pasa eta behar bada oraintxe izango dute gune egokia ondo kokatzeko. Epaimaitik oraindik egoera aztertzen ari dira. Semaforoak prest, erne bandera txuria, epaileak lehorretik. Oraintxe. Badoaz. Arlatu da semaforoa. Epailea duzu iruditan. Eta hasi da Jaun Andreok. Euskotren Ligari dagokion bigarren jardunaldia Koruña. Atzo irteeran Donostiarrak hori ia trenilu erdi bat edo pare bat ostako abantailak kendu zion, eta gaur halako konturik ez da bintzat, eta iruditzen zait. Kontrakoa. Orio eta Hondarribia aurretik, Donostiako biak atzeraxeago, baina minutu erdi bat besterik ez da pasa, eta hobe da tentu jokatzea, baina argi dago Oriotarren branka aurretik dala Ibon. Hala ematen du, eta iruditzen zait haizeak orain dakarren norabidearekin, 3. eta 4. kaletik, babes gehiago izango dutela. Arraulagunak eta Hondarribia orain 2 segunduko atzerapenarekin, eta Orio buruan Donostiarra segundu bakar batera, eta goazen aurkezpenekin, Ibon Gaztañazpi, Hondarribian aldaketak, 3 aldaketa gaurkoari begira Iker Kortezek erabakitako. Hori da, batetik Estibaliz Gezala ikus dezakegu, hortxe brankari lanetan, Michelena, babor espaldara ekarri du, eta bestea 5. tostan, atzo Palenzuelak bete zuen horretan, Rezola sartu da. Eta beste aldaketa, 5. tostan, hau ere estriborrean, Perez, Arellanoren ordez. Segundu galera nahiko handia, Arraunek 4 segunduko galera une honetan, atzo ez ziren ongi irten eta gaur ere ez, Ibon? Eta gaur ere ez, eta oraindik oso goizo da, estropadazi baino ez da egin, baina esanguratsuak gaur ere 2. egunez jarraian, irteran egin beste segundo galtzea. Orain eusten, Donostiarra eta Hondarribiak Orioko hasierako txanporri eusten ari zaio. Bueno, guazen, Donostiarra Arraulagunaken eskifaiarekin, eta hemen ere mugimendutxo batzuk bai. Bai, berez 2 aldaketa baino ez, babor 3. tostan Usue Molina sartu da, eta 3. tosta estriborrean ere, Naiara Martin sartu da, egin duena da gaur prestataliak txokarri 2. gora ekarri, eta Jaramillo hanketidak. Dantza pixka bapai, atzoko rendimendua hobetu nahian, baina beste segundo bat ere bai, dagoeneko 5 galduta estropada buruarekiko. Orio eta Donostiarraren artean ematen du izango dugula gaur ere leia, eta Hondarribia txukun baita ere, 3. Atzo 3. amaituta, kontuan hartuta aurreko irailean playoffean izan zirela Ibon, hori albiste garrantzitsua da haientzat. Bai, hausta kasualitatea 2. egunez jarraiaz. Bueno, guazen Oriotarren eskifaiarekin. Bueno, hemen aldaketa gehiago, Xantik 5 aldaketa egin ditu, Baborrean 2, Agirre Gabiria sartu da 5. tostan, Urangaren ordez, Galdoz mastatostan, eta Itziarrola Sagasti gaur, hanketik ikusten dugu, eta Baborrean, Lizasok eta Olidenek tostak trukatu egin dituzte, nola baita esateko. Eta, estriborrean berriz, 3 aldaketa, eta 3 treniruaren erdian. Azkono Bierta sartu da, 4. tostan, hori da, 3. sartu dena Ludmila Davidenko, eta Etxaniz berriz, mastatostan, Badiolaren ordez. Bueno, eta guazen Donostiarrekin, aipadezagun hor eusten ari direla, Orio eta Donostiarra, Hondarribiare oso txukun, 2 segundura, Arraulagunak 7 segunduko galerarekin, eta, bueno, guazen Arrazolak erabakitakoarekin. 2 aldaketa egin ditu Maialen Arrazolak, eta biak espaldan Mendizabal sartu da Baborrean, Urkolak atzo bete zuen tostan, eta estriborrean berriz, gaur hola arte dugu Arraunerako, eta Alkorta 4. tosta ekarri du lehorrean geratu dena López. Orio eta Hondarribia eta Donostiarra. Hondarribia oso estropada txukuna egiten ari da. Temati ikusten zitula, emakumeak zantzuen Iker Kortezek demoraldia atarian, ofizio hartuta, eta buru gogor, eta erakusten ari dira,
hor pausutxo bat emateko almenarekin izan daitezkela. Arraun Lagunak alderantziz atzo ez genuen ikusi sasoiko, eta gaur ere ez. Eta gaur ere ez dagoeneko. Hiru traineru galduta. Hiru traineru luze galduta. Horra Donostiarrak nola doazen. Eta gaur ere hor, irudi hauetan ikusten da begira. Zeinen jauzi, zeinen bote biziak ematen dituen, traineruaren brankorre begira nola izkutatzen den trainerua, olatu biziak, erranuerako txarra gaur ere. Txarra baino zaila. Bueno, egoera hau Oriotarren ikuspegitik ona da. Alde batetik atzoko errenta hor dute, Donostiarraren aurretik 4,72, eta gaur Hondarribia hor hurbil izatea, oso albiste ona da haientzat. Ez noski gaurko puntuoi begira, baina banderari begira, 18 segundu atera zizkion atzo Oriok Hondarribiari, eta tartean sartuko balitz, elkapen nagusiari begira, esan nahi dugu, Donostiarra 3. tokira bidalita, hori Oriotarren ikuspegitik oso ona litzateke, bai banderari begira, eta baita ere zelkapen nagusiari begira. Eta ligari begira, baina martxa honetan aurretik jartzeko arrisko ere bai, begira, une honetan biak pare-parean ditugu, segundu bat, Oriotarren alde, eta hor Hondarribia kanpoko alde horretan oso ongi ari da moldatzen, urnaztu horietan. Badoaz, eta egia esan lan ona egiten ari dira. Arraun Lagunak ez, Arraun Lagunak 13 segunduko galerarekin oso urruti. Bueno, ziagoako datoak, 5:49 Oriorena, Hondarribiak 6-0 bat, Donostiarrak 6-0 lau. Eta Arraun Lagunak atzetik, 13 segunduko atzerapenarekin, 6-13. Ziagoa ona hartu du Oriok, Ziagoa ona beste segundore bat sartu di Hondarribiari, Donostiarrari ere bai, Mikel, eta inork, jakin nahi baldin badu, esan dezagun, Oriok Hondarribiari atzo, 18 segunduko, tarte ateraziola, ez dirudi beraz, alde horretatik, bandera arriskoan dagoenik, Hondarribiarekin duen diferentzia kontutan hartuz. 14 segunduko atzerapena luze bakar batean, ikaragarria. Bueno, Orio eta Hondarribiaren artean dago hemen burruka, banderari begira, lehen luzean Donostiarrak aldutakoa, askotxo iruditzen zait. Izugarrizko buelta egin beharko lukete Ibon, egoerari buelta emateko. Oriotarrentzat, banderari begira oso itxura ona du honek, eta gaurko 4 puntui begira ere, hori da, eta gero osagai psikologikoak. luze honetan ondo. Gaur txanda irabazteak ere asko balio. Eta kanpora bezala, barrura, ongi etortzea edo azkarrena izateak ere bai. Asteari eta geratzen denari oraindik asko, behar den bezala heltzeko. Haizea amaseira, ufadak tarteka ipagarria dira. Gauza bada fine izatea, eta beste gauza bat indartsua. Ez, horre amaseiko haizeak dagoeneko tire egiten du. Eta lagundu ere bai barrurantz, Orio bidea zabaltzen ari da, tartea zabaltzen. 4 segundo Hondarribiri. Donostiarra 6. Bueno, txalogarria, Oriotarren sendotasuna, bai atzoko egunez eta baita ere gaurko egunez. Txapeldunari hori eskatzen zaio, sendotasuna, erregulartasuna, eta demoraldia ongi hasi dute Oriotarrek. Pausu bat emanda ikusten dugu Hondarribia, garbi dago, eta Donostiarrak ontzi eraberrituarekin, fitxaketekin, ordu momentuz gaur 3. postua argi dago, gaur Donostiarrentzat, gauza nola dauden ikusita banderari begira oso zailak, helburua Hondarribi gainditzea izan behar dela, beste puntua gehiago ez galtzeko, Zailkapen nagusiari begira Orioren atzetik. Eta Arraun Lagunakek, asteburu gordin xamarra, astapeneko hau. Bai, buruko minpixka bazuten gaur goizean, eta iruditzen zait, bidaia, Galiziatik Euskal Herria askotan bezala, askori, luze ingo zaiola beste datu bat, Mikel, atzo, traineru bat hartuta, Oriok, lehenbiziko luzea osatzen, 5 minutu eta 57 segundu behar izan zituen. Gaur 13 segundo gehiago. Horrek esan nahi du gaur, traineruei, kanporako bidea, luzeago ez, gehiago kozako zaila denbora gehiago beharko dutela, eta barrurantz, poparean, azkarrago etorriko direla. Ura ere gora dator, eta ize gehiago dabil latzo baino. Eta ematen du ontziak poliki lehen kalearen
ingururako norabide hartu dutela orain bueltan, ez modu oso nabarmenean, baina pixkanaka, erortzen uzten. Olatuak ematen du hori eskatzen duela, ez? Eta beste seinale ona, hori horentzako, segunduak modu progresiboan pixkanaka ateratzen ari dira. Eta orain Donostiarra, bigarren tokian kokatuta, Hondarribia bederatzira, Arraun Lagunak segunduak galtzen, Ziabogan 13ko atzerapena zuen, orain 18ra joan da diferentzia. Une txarragoa izan du Donostiarrak, oraingoa baino. Bai, horixe. Gogoratu behar dugu, Natalia Tubio dugula, patroilanetan, Donostiarran, Galiziarra bera, Ogrobekoa, Ribeira Arraun elkartean aritutakoa baita ere, azken demoraldian, eta alde horretatik, estropada eremuaren berezitasunak eta zailtasunak ongi ezagutzen dituen emakumea bera. Baina Oriotarren errenta oso sendoa da. Oso sendoa. Bi traineru Donostiarrari eta Hondarribiak 300 metro besterik ez, bukatzeko. Azkeneko 2 minutu hauetan, orain txari zaio erortzen, segundo, sorta esanguratsua Hondarribiari. Eta bueltako luzean, hori bai, Hondarribia segundoak galtzen batipat Donostiarrarekiko, ez da? Hor 3 segundo aurretik ziren, Donostiarraren aurretik, eta orain 6 aurretik Donostiarrak, horrek esan nahi du, 9 segundo luze honetan galdu ditula ontzi berdeak Donostiarrarekin kontuak eginda. Orio aurretik. 0 kalera Orio. Donostiarrare bigarren gora bezala. Danak etorriko dira poliki honuntza. Donostiarra 4. hasi da, baina Ziaboga egin eta bero, olatuak hori eskatzen baitu, honuntza datuz. Olatuak eta iziak ere bai. Hori jorentzat, usta izugarria, atzo honenak, gaur ere bai, bandera haientzat eta zelkapenaren buruan, 8 puntu eder bilduta, Zabaletaren emakumeak. Olatuan gainera. Bai Orio! Nabet Agirre besoak altzatzen arraunariak ere bai. Donostiarra bigarren, bai Hondarribi. 3. Eta Arraun Lagunak hemen da. Azken txampan. Lugainen traineruko emakumeak. Bai Arraun Lagunak. 11:29 Orioren denbora. Donostiarrak 11:34, 4 segundu luze, atzokoekin kontuak eginda, 10 borobilduta eunenekoak gero zehaztuko dizkigute. Hondarribia 3. 11:36, eta Arraun Lagunak 4. 11:50. Eta zailkapenari begira, Oriok 8, Donostiarrak 6, Hondarribiak 4, Arraun Lagunakek 2, hau da, atzoko zelkapena izan dugula, gaurko bigarren jardunaldian ere. Bai, zelkapena errepikatu ginda eta joerak ere bai. Orio nagusi eta irmo, aurkezpenean esan dugun bezalaxe, Donostiarrak gaur 6 segundora, alegia, hortxe. Gainean, Hondarribiak esan genuen, urte hasi aurretik, denboraldi hasi aurretik, pausoak pixkanak egiten dituela, baina pauso oso sendoak ematen ari da, Iker Kortesen taldea, gaur ere hori demostratu du, begira, nola joan den kanporantz, gero hor 2 minutu barrurantz 7. 9. gora bezala hor olatu hartu ezinik ibili da, eta iruditzen zait buruko min pixka bat eramango duela Arraun Lagunakek, etxe aldera. Bueno, hementxe duzu bi egunetako batuketa eginda, Oriok 22, 42-06, Donostiarra 9 segundu terdira, Hondarribia 24, Arraun Lagunak 44, sendo Orio, eta atzoko zailkapena bigarren jardunaldian errepikatu izanak badu irakurketa garbi bat, demoraldi hasieran sendo indartsu ongi irtetzea, ongi hastea, ongi abiatzea, patipat, 40 aldiaren garaia pasadenean, eta gero erritmo gehiago eta intensitate gehiago entrenamentuak gutxitxo eginda eta horrela hastea, Oriotarrentzat ona da, eta zailkapenari begira Arraun Lagunak entzat, joan zen urteko txapeldun ordearentzat, mingarria. Bai, eta ez laugarren geratu delako bakarrik, baizik bi egunetan eta bi egunetan jarraian, diferentzia guztiok ustealdean handia izan delako. Bueno, eta Sara Gandara prest dugu, Zukia jaunarekin,
Aurrera, pozik izango da, Xavier, aurrera! Bai, posi dago, nola ez da egongo ba, zorionak, Xavier. Eskerrik asko. Bueno, estropada bikainak gaur ere, bai, bueltako bidaia derra ingo du Oriok, Bai, bueltako bidaia polita izango da, neskek, behien lana oso ondo intzuten atzo, gaur ere bai, eta oso pozik, ez? Eta azpimarratuko nuke oso pozik gaudela ez garaipenagatik bakarrik, bereziki gaude pozik irabazi dugun moduagatik, ez segunduak eta ez metroak eta distantziagatik baizik, eta atzo neska bat lehenengo aldiz sartu zen traineruan Edith Uranga debutatu egin zuen, bere 19 urtekin bere aurrenengo estropada izan zen, eta irabazi egin zuen. Eta gaur sartu dugu beste neska bat Luda sartu dugu, eta beak ere irabazi egin du, eta guretzat garaipen honek benetan importantzia handia daka, irabazteko moduagatik iaz talde handi bat izan zen hori jo, baina aurten berritzen nahi geha, ezta, eta arrobilari eman nahi jogu indarra, umetatik hori jo narra honen ikasitako neskak izan dira, eta behiek hori irabazten herritarrak eta irabazten ikustia, gauza handia da gutzako. Izan ere, zalantzak usatzeko aste bukara izan da hau. Bai, hori da, bai, zalantza asko, bai, inkognita batetik agento zen, atzo esan genunez, arraunlari hauek kriston meritua dakatela, etxene ondia internatzen egoera baldintza oso txarretan, alduen bezala, eta profesionalak diala demostratzen nahi dira, eta benetan festa hau behaiegatik elitzateke posible izango, arraunlari gabe ikusleak ere beharrezkoa dira, ezta? Jendeak beira hon behar du, sponsorrak eta babesleak ere beharrezkoa dira, eta eskertzen ditugu danak, baina arraunlari gabe ez dago festik, eta behaie dira festa hontako protagonista nausik. Neskak bikain, borobil, banderarekin etxera. Mutilak zer, Xavier? Bueno, mutilak bandera oso zaila da, hankak beti azkau lurren, bandera ezinezkoa ez dugu esango hori behin ez da ezinezkoa, esperantza ez da sekula galdu behar eta humoriare ez balima da. Bandera oso zaila dago, baina gaur orezko txandan gaude, atzo lehenengo txandan jokatu genuen, eta iruditzen zaigu lehenengo txandatik atera eta orezko txandan ez egotea ere gertatu zitekeela urra hauek oso exigentea dira, asko eskatzen dira arraunlari jai, internatzaile ere bai, buruko mina handia patroientzako, oso ur teknikoak dira, ezta? Eta egozer gauza gertatu liteke, olatu batek den aldatu dezake, atzo lortu genuen orezko txandan egotea, eta usteet gaur beste estropa bat ikusiko dula. Ia horrela den, zorionak, Xabier Zuki, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zorionak hori jotarrei, eta patroien zailkapenari begira, Ibon Gaztañazpi, Nadet Agirre gaur, puntu sortaren jabe, ez da? Bueno, balde horretatik egun borobila, eta Xabierrek esan dagotik gauza batek egin dite grazia. Esperantza galtzea ez dela komeni, eta humorea ere ez, eta polaretan hemen galizitik bueltan, arraunlari asko, bueno, emaitza txarraren ondoren galtzen da humorea. Bakarren batek eramango du gaur, buruko min galanta. Bueno, eta ben zailkapen nagusia, hori jorentza 8 puntu, Donostiarrak 6, Hondarribiak 4, Arraun Lagunakek 2, eta hori jotarrak ari dira hurbiltzen orain agintarien ontzira, eta egia zan Zabaletaren emakumeentzat balorazioa guztizona, Zukia jaunak ordezkariak esan bezala, alde batetik berria direnak Pasai Donibanen nolabait gogortzeko saio hori joan zen urtean eginda gero, ez? Eta ligan eta hoiek ontzian sartu, errenta mantendu, berriro nagusi zarela erakutsi, eta bandera etxera. Eta bandera irabazi. Eta Xabier Zukiak esandakoari beste zerbait nire ustez garrantzitsua gaineratuko nioke. 5 aldaketa egin da. Donostiarraunek 2 egin ditu, Donostiarrak 2, Hondarribiak 3, lehen ere, esan dugu aurkezpenean, hor ikusten dugu esate baterako, Olatz Agirre Gabiria, atzo Edith Uranga debutariak, bete zuen tostan, kontrankean, Amaia Galdoz, Itziarrola Sagasti aldatu egin du, eta gero, 2., 3. da 4. tosta estrigorrean, urren ez urren, gaur Itxaro Etxaniz, Luda eta Bidenko debutaria eta itxaso azkan horieta. Alegia, Xanti Zabaletak aukera baduela, alegia non aukeratua baduela. Bueno, Borja Rodrigo presidente agurtu eta orain agintarien eskuetatik jasoko ditu lidertzari dagokion elastikoa, deigarria benetan, patroirik onenaren zerrendari begira ere, ikusi, eta egun zoragarria gaur hori jotarrentzat. Eta esango dugu, Donostiarren ikuspegitik, lehen luzean atzetik ibili eta gero poparian gai izan direla, gutxienez gaur 2. tokiari eusteko, eta horrek erakusten du,
poparian ondo dabilenak normalean estropada txukuna egiteko gaitasuna izaten du. Noski, lehen luzean segundu sorta hain handia galtzen ez baduzu, baina esan nahi dugu bi luzetara jokatzen den estropada dela Euskotren Ligakoa, eta ziaboga txukuna eginda, poparian ondo baldin bazatoz. Larri, bili, arriskoa beti izaten da, bandera irabazteko. Eta horiok sendotasuna bai, baina 4 segundo, 6 segundo alegia, gainean daudela, eta Donostiarrari merito erantzi bat ematen diot. Une batean atzera goibili da, 9 segundora ere bai, eta jakin izan du, lehiatzen, gainean egoten, eta Bueno, Oriotarrak hortxe, sariak jasotzen eta bandera berehala izango du Nadet Agirrek bere eskutan. Diferentzia azkenean, 9 eta 52 segundo, bi egunetako denborak batuta, eta bandera orantxe, hor da, Koruñako bandera. Koruñak esan behar dugu, apustu handia egin duela, hemen ligei, bai Euskotren Ligari eta Euskolabel Ligari hasiera emateko, eta antolaketa mailan Teka Ligako arduradunekin bat eginda, eta apustua sendo eginda. Eta aurrerantzean ere jarraitzeko asmoarekin. Hori da. Eta gaur, estropada aurrera ateratzea, eta baldintza hauetan, lehen pauso ematea, Galizian oso garrantzitsua da, traineru elkarteentzat eta elkartearentzat dudari gabe. Eta badoa orain ontzira sartu, arraunak altxatu, eta irudi horrekin amaiera emango diogu Euskotren Ligari dagokion bigarren eguneko emanaldiari. Berehala gizonezkoen estropada izango dugu ikusgai. Koruñan oso saio mamitsua izango da hori, Hondarribia eta Santurtzi lehia bizian izango direlako, banderaren bila, Oriok emakumetan lortutako banderaren bila. Eta noski beste guztientzat, puntua banatuko dira utxetik hasita, eta 12 puntu, atzoko jardunaldia berezia izan zen, txandak zozketa bidez erabakita, eta horrek eragin handia du, gaur beste erabateko estropada ikusiko dugu, gizonen artean. Nola errekuperatu diren ere ikusi egin behar, urteain berezi honetan, eta, aizeari begirari naiz, Mikel, eta bera, ez da ari egiten aizeak, Momentu hontan 17 kilometroko abiadura du. Txantxo bat egin duena, gaur egin du. Eta, arraunak goian dituztela ikusten ditugun Orioko emakumeak, ontzi barruan Nadet Agirre jadanik. Gora, arraunak, zorionak, Orio arraun elkarteari, Orioko herriari, egungo txapeldunak dira, eta aurten bi estropada jokatu Euskotren Ligan, biak irabazi, 8 puntu, 2 puntuko altxorra, bigarrenaren aurretik, eta bi jardunaldi irabazita, berdinketak hausteko ere, hori ona, puntua gobe, baina berdinketari begira ere, hori hor dago. Bueno, irudi honekin, Oriotarren posarekin, amaitutzat emango dugu emakumeen lehia, Herkules dorrea hortxe duzue, iragarkientzat, babesleentzat tartetxo bat, eta berehala Euskolabel Ligaren bigarren jardunaldia zuzenean Koruñatik.